Hasi da Euskaraldirako atzera kontaketa atzotik, zabalik dago herritarrek izena emateko epea eta Bilboko kafe antzokian egindako ekitaldi baten bidez abiarazi dute Euskararen aldeko ariketa sozial erraldoian izena emateko epe hori erakundeetako sindikatuetako eta euskalgintzako ordezkari ugari bildu da kafe antzokian izena emateko epe aldiaren irekiera ekitaldian bart. Mirari Martiarena eta Kepa Errasti aktoreek egin dituzte aurkezpen lanak eta aurreko euskaraldietan izandako esperientziaz eta ariketa sozial horren garrantziaz galdetu diete Eusko Jaurlaritzako kultura eta hizkuntza politikako sailburu Bingen Zupiriari, Nafarroko gobernuko herritarrekiko harremanetarako kontseilari Ana Oiori eta Euskaltzaleen topaguneko lehendakari Kike Amunarrizi. Arratsaldeon guztioi, azaroaren 18-tik abenduaren 2 egingo da Euskaraldiaren 3. edizioa eta dagoeneko ahobizi edo belarri prest gisa parte hartu nahi duten herritarrek izena emateko aukera dute ostegun honetatik aurrera. Goia Atzurkijo Euskaraldiko koordinatzailea izan da gaur gurean gonbidatu nagusi gisa, beraz entzun nola aritu den aurtengo edizioaren helburu ez. Hartzearen ideia horretan, aurreko edizioa aipatu dutez, egoera oso zailan egin genuen, harreman sozialak oso mugatuta, entitate asko itxita, ezin elkartuak, kalean ere ezin ginen egon, eta hori berreskuratu nahi dugu ez. Kalean egon nahi dugu, Euskaraldia ikusgarria egin nahi dugu, eta uste dugu hori ere importantea dela ariketa egiterako orduan ez. Laster gara bueltan Euskaraldiarekin, lehenago baina bada aipatzeko beste lerro bururik. Iñaki Arriola Eusko Jaurlaritzako lurralde plangintza eta garraio sailburuak baieztatu du abiadura handiko trenaren eta Burgosko Goi ordukiaren arteko lotuneak ez duela salgaien garraiorik aurre ikusten. Hori izan da baina Lakuako gobernuek gehien erabili duten arrazoietako bat trenaren obra babesteko izan ere bere garaian Inigo Urkullu Jaurlaritzako lehendakariak inozokeritzat jo zuen Burgos abiadura handiko trenak salgaien garraioa aurre ikusi ez izana. Inigo de la Serna orduko sustapen ministroak 2017aren amaieran ziurtatu zuen bezala. Horri guztiari gaitu behar zaio 2009-tik 8 milioi euro ordaindu direla orain berregin beharko diren azterketa teknikoetan. Europako sarearekiko loturari dagokionez, ezaguna da Parisen jarrera, ez baitu lehentasunezko konexio hori aintzat hartzen eta horrek Euskal Herrikoa homologatzeko moduko konexiorik gabe uzten du. Abiadura handiko trenaren aurkakoek beti adierazi izan dute, merkantziak garraiatzeko aukera koarda da eskas bat baino ez zela zentzurik ez zuen obra bat justifikatzeko. Honezkero esandako guztiaren ondoren, inbertitutako diruaren egindako obren eta pilatutako atzerapenen ondoren, abiadura handiko trenak merkantziarik garraiatuko ez duela baieztatzeak erabateko zuzenketa suposatzen du beraz, zalantzazko proiektu baten aurrean. Bestaletik greba egun handia dute gaurkoa Ipar Euskal Herrian. Frantziar estatuan egin den greba eta mobilizazio deialdiak Euskal Herrian bere isla izan du. CGT, FSU, LAB eta Solidairez sindikatuek langile langabetu, pentsiun eta ikasle guztia zabaldutako deialdian. Mobilizazioi dagokienez Baionan izan da hitzordu nagusia goizeko 10:00 tren geltokitik abiatuta. Donapaleuko herriko etxearen aurrean ere elkarretaratzea egin da, baina kasu honetan goizeko 11:30 sindikatuek Emmanuel Macronen gobernuaren murrizketak eta erretreten erreforma salatzarekin batera, lansarien handitzea, zerbitzu publikoaren azkartzea eta lan denboraren zein pentsio adinaren apaltzea aldarrikatu dituzte. Geldialdiak gainera hainbat sektoretan izan du eragina. Garraioari dagokionez, sare pribatu eta publikoak bat egin du grebarekin, eskoletan ere lan usteetara batu dira eta funtzionarioek ere egin dute greba, horrek zerbitzu publikoetan eragin handia izan duelarik.
Abuztuan etenaldi bat izan zuen KPI kontsumo prezioen indizaren gorakadak Hego Euskal Herrian 10,7tik 10,5 jaitsi baitzuen urte arteko hazkunde tasa irailean beste koska bat egin duela behera iradokitzen du orain. INEk gaur goizean aurreratutako datuak Espainiari dagokio datua, baina inflazioa oso antzekoa da bi eremuetan. Horrela Espainian puntu eta erdi murriztu da inflazioa abuztuko 10,5tik iraileko 9%, igoera oso handia da, baina alaren maiatza geroztik txikiena da. Inflazioak uztailean jo zuen goia, 10,7 izan zen orduan. Azpiko inflazioa handiz, elikagai freskoen eta energiaren prezioen bilakaera aintzat hartzen ez dituena, 2% apaldu zen, 6,8 biraino. INEk agiri labur batean azaldu duenez, neurri handi batean, argindarraren merkatzeari zor zaio murrizketa. Iaz gasa dagoeneko garestitzen ari zela, argindarrak garestitu egin zen irailean, baina aurten ordea merkatu eginda, abuztuan inoizko preziorik handienera iritsi ondoren. Bestaldetik Foro Sozial Iraunkorrak nabarmendu duenez, lakuari eta beste eragile batzuei dagokienez, zeregin nagusia da Euskal Autonomia Erkidegoan zigorra betetzen ari diren presoak birgizarteratzeko ibilbideak definitzea. Urte bat betertzear da Eusko Jaurlaritzak espetxeen gaineko kudeaketaren eskumena eskuratu zuela, aieteko nazioarteko konferentzian 10. urteurnaren atarian gauzatu zena. Asteon egin du Justizia Sailburuak eskualdatzaren inguruko balantzea eta gurean Agus Hernan Foro Sozialeko koordinatzaileak heldu dio gaiari, egiteke dauden beharrei erreparatu die. Oraindik martxan dagoen salbuespen politikaren neurri batzuk, adibidez, preso 70 urtetako presoenak edo bizitak eta deien kontrolak, baina batez ere, bai, uste dugu ailegatu dela ja momentua, tipologia horien presoen bergizarteratzearen prozesuak definitzeko eta adosteko. Kataluniara begira, Per Aragones, Kataluniako presidenteak Jordi Puigneró Generalitateko presidente ordeak kargua betu du, harenganako konfiantza politikoak galdu duelako. Presidenteak azaldu duenez, Puignerok ez zion jakinarazi Junts per Kataluniak konfiantza arazo batera aurkezteko eskatuko zionik, uste duelako ez dela gobernu akordioa betetzen ari. Gaineratu du Junts per Kataluniak Eskerra Republikanarekin batera osatzen duen koalizio gobernuan jarraitzea nahi duela eta jakinarazi du esperoan gelditzen dela, alderdi horrek Puigneró ordezkatzeko pertsona bat proposa dezan. Hori bai, ohartarazi du presidente ordaren eta politika digitalerako eta lurraldetasun politikerako kontseilariaren kargua hartuko duenak elkarlanerako borondatea izan behar duela. Nazioarteko kontuekin jarraiki egin dituzte Nazio Batuen erakundak eta mendebaldeak zilegitasunik ematen ez dizkien galdeketak Errusiak Ukrainan partzialki okupatutako eremuetan eta bozketa horietan Errusiako Federazioarekin bat egitearen alde bozkatute nabarmen. Orduan lurralde horiek anexionatzeko pronto da Kremlin 2014an Krimeako penintsularekin egin bezalaxe. Bada galdeketen arira Errusiari presioa handitzeko eskatu du Ukrainak. Kieben arabera Errusiaren inbasioko beste krimen bat dira egindako bozketak. Ordea Donetsk, Luhansk, Zaporizhia eta Kersoneko lider Errusiar zaleek anexioak gauzatzeko galdegin diote Putin. Horrekin lotuta Ameriketako Estatu Batuak ebazpen bat aurkeztekoak dira Nazio Batuen erakundearen segurtasun kontseiluan eskatuz kontseiluko kideei ez aitortzeko anexioak. Halere Errusiak kide iraunkor den neurrian beto eskubidea du organo horretan. Ordea Ameriketako Estatu Batuen Errusiako enbaxadak eskatu die Estatu Batuarrei herrialdetik berehala alde egiteko eta ara bidaiatzeko asmoa zutenei ez dezatela alakorik egin. Hori jakinarazteko ohar bat plazaratu zuen atzo enbaxadaren webgunean eta gogoratu Kremlinek mobilizazio militar partzial baterako deia egin zuela irailaren 21. Testuaren arabera gerta liteke Errusiak Ameriketako Estatu Batuetako herritartasuna ukatzea, herritartasun bikoitza dutenei, horiei Errusiatik ateratzea debekatzea eta erreklutatzea. Berdin egin dute Poloniak eta Bulgariak ere.
Eta nazioartetik gurera hueltan Olatz Perez de Binaspre gasteiztarrak bigarren Gladys saria jaso du emakume teknologoen ikusgarritasunaren eredu izateagatik. 11 telebistak irabazlarekin egoteko aukera izan du eta besteak beste azpimarratu digu informatika munduan erreferente falta sumatzen duela entzun. Nik uste referenteak behar diela. Baina referente ez bakarrik emakumezkoak, pertsona normalenak. Estereotipoiek apurtu behar dira. Informatikarion lana ez da mundutik aislatuta egiten zuen lan bat. Taldean lan egiten da bereziki. Hirugarren agurra izango du ertzainak taldeak eta diotenez baita denetan azkena ere bi kontzertu joko dituzte horretarako 2022ko abenduaren 16an izango da bata, Barakaldoko Bek erakustazokan eta urtarrilean bestea Gasteizen, urriaren 5ean jarriko dituzte Barakaldorako sarrerak salgai eta 29, 40, 45 euroan egongo dira. Urriaren 4an Kutxabankeko bezeroek aurre salmentan eskuratu ahalko dituzte eta horregatik sortu da nahasmena datekin edabideetan. Iñaki Gariton handia ertzainak taldeko abeslaria. Festa polit bat antolatzeko, sortzeko eta guztion artean partekatzeko. Euskaldunaren harira, nik uste helburu nagusienetako bat badala, eta orain tokatzen zaiguna da guzti hori betetzea eta gauzatzea, ez? Osteguneko kontuak horrela heldu dieza eguneko argazkari zabalik dago jadanik aurtengo Euskaraldian herritarrek izen emateko epea. Nork bere buruari jotako erronken bidez lorpen txikien batuk eta erdiestaren garrantzia nabarmendu dute antolatzaileek. Azpiegiturei dagokienez aipatu dugu ere Eusko Jaurlaritzak onartu du Gasteiz eta Burgos lotuko dituen abiadura handiko linea bidaiarientzat mugatuta egongo dela merkantziarik eraman gabe Udane Arbeo. Eusko Jaurlaritzak lotuko dituen abiadura handiko linea bidaiarientzat mugatuta egongo dela merkantziarik eraman gabe. Merkantziak egungo linearen trazadura erabiliz eta beharrezko egokitzapenak eginez egingo direla adierazi du. Kontua da 2017ko abenduaren 28an orduko sustapen ministro Inigo de la Sernak iragarri zuela Gasteiz eta Burgos arteko abiadura handiko linea bidaiarientzako bakarrik izango zela. Eta hurrengo egunean Inigo Urkullu lehendakariak ironiaz esan zuen hori inozokeria bat zela. Eta ziurtatu zuen bere gobernuak ez zuela onartuko, azpimarratuz garraioak mistoa izan beharko lukeela. Madrilek eman dituen urratseko ordea bidaiarientzako zirkulazio bakarra baieztatu dute eta orain Jaurlaritzak ere ziurtza jo du. Testuinguru horretan EH Bildu galdetu du ea 2017an lehendakariak zergatik zioen inozokeria bat izatea espero zuela. Horren aurrean Iñaki Arriola Garraio sailburuak adierazi du galdera horren erantzuna ez dagokiola bere sailari. Atzera begira jarriz Gasteiz eta Burgos arteko abiadura handiko linearen proiektuak hainbat aldaketa izan ditu urteetan zehar, baina azken aldaketaren ondorioz lehendik egindako eta jakina bere garaian fakturatutako lanak lizitaziora atera behar izan dira. Pankorbo eta Iruña Oka arteko zatia esaterako lizitaziora atera da 13,75 milioi euroko aurrekontuarekin. Aurretik esleitu ziren 9 milioi euroen eta dagoeneko ordaindu diren 8 milioien aurrean. Horrek esan nahi du Espainiako gobernuak ordaindutako 8 milioi horiek alferrik gastatuko zirela. Bestalde gero eta gehiago dira Euskal Idelakoa uharte bat izango dela dioten ebidentziak. Hegoalderantz egunen batean bidaiarientzako linea inauguratzen denean ezingo diren merkantziak igaro. Bien bitartean iparralderantz pertsonek ere ez dute garraiorako aukerarik izango, Parisek mugako batasuna atzeratu duelako.
Greba eguna da gaurkoa Ipar Euskal Herrian, sindikatuek Emmanuel Macronen gobernuaren murrizketak eta pentsioen erreforma salatzarekin batera, lan sarien handitzea, zerbitzu publikoaren azkartzea eta lan denboraren zein erretreta adinaren apaltzea aldarrikatu dituzte ikusi. Jendeak prekaritatean eroriko da edo pobrezian, eta nire ustez hitz hori erabili behar da, pobrezian eroriko da jendea. Eta beraz, haserre hori nola lortzen dugu bilakatzen, borrokatzeko zerbait, eta ez haserre izaiteko enpresatik edo etxetik. Baina, alereo, aitortu behar da, gaur egun greba egitea, ez da beti erraz, lan-sariak biziki apalak dira, eta denok ezin dugu lan uste bat egin biziki zaila baita lan-sari tipiekin. Beraz, tresna berri batzuk asmatu ditugu, eta haserre hori bihurtu behar da zerbait justuki gauzak aldatzeko, eta benetan nire ustez hori pasako da karrikatik, ez da beste tokirik haserre hori plazarazten. Aspaldidanik lan munduaren kontra ari dira bai gobernu hori eta bai aintzinekoak. Beti importantea da karrikarat jaustea. Bai, erretreta ikusiko dugu noiz berriz mainan ezarriko dutera segur da. Eta bai, presioen egoeren araberaz eta internazionalen egoeraz ara ere egoeraz. Bai, beti importantea da karrikan izaitea. Lansariak aipatuta, hegoaldeko langile publikoek erosteko ahalmena galduko dute aurten ere, sindikatuek jakinarazi dute langile publikoen lansaria 2,5% igo nahi duela Espainiako gobernuak datorren urtean, eta 2010-tik Madrilek finkatzen duenez Espainiako estatuko administrazio guztietako langile publikoen soldata igoera, Hego Euskal Herrikoek ere igoera hori bera izango lukete. Espainiako Ogasun eta Funtzio Publikoko Ministerioak proposatu du 2022an egin zuen 2,2ko igoera, beste 1,1%koarekin osatzea. 2023an lansariak 2,2% igotzea eta 2024an 1,2%. Horrez gain, 35 orduko lanaldian sakontzeko aukera eskaini die langileen ordezkariei eta baita barne promoziorako eta mugikortasunerako hobekuntzak ere. Pedro Azpiazu Jaurlaritzako Ogasun sailburuak iragarri du Madrilen agindua beteko duela eta Nafarroako gobernuak berriz 3% igoerarekin ari direla prestatzen aurrekontuak, baina espero da Iruña ere Madrilen adosten den kopurura batzea azkenerako. Eta aurrekontu ez Nafarroako gobernuak 2023 urteko aurrekontu orokorrak parlamentuko taldeekin negoziatzeko prozesua hasi du. Euskal Herria Bildu eta Ezkerra taldeek parte hartu dute bertan, baina ez Navarra sumak inpresio honekin atera dira gobernua eta parte hartu duten alderdiak. intensoak izango direla aurreikus dezakegu. Momentu hontan rezeptibidadea ikusi dugu gobernuaren aldetik, ez gara gai zailetan gaur sartu, esate baterako fiskalitatearen inguruan, ze hor jakin badakigu zailtasunak izango ditugula. Gaizaldatuta berriz etxebizitzaren aferari helduta, alokairuen prezioek igotzen jarraitzen dute. Bilbon adibidez 2016tik 70 euro igo dira alokairuak bataz beste. Beraz, egun Bizkaiko higurantzazioan da
€65 ordaindu behar dute, herritarrek alokairuagatik. Indautxu da auzorik Garestina, €1.010 ordaintzen dute maizterrek, merken aldiz. Iturgorri Peñaskal €578 balio baitu bertan alokairuak. Aiara Durreta kazetaria izan da, prezio hauen gaineko iritziez galdezka Bilboko kaleetan. Horrela txartuko ziko da, baina, klaro, etxik dugunape, eske batzuk egoten ditxera itxena, errentatxo hartun, beste gauzatxo batzuk eitxeko, orduen, aberatzak ez teki hori problemia, baina etxetxo bat egin dabenak eurentzako eta beste bat eitzen badabe, epintzen dabe alokatute eta orduen etorteakoa izailerokoa eta zain egoten diz batzuka, eske hori dana, batzuntzako bai, beste batzuk, hori da, bai. Bai, a ber, bestela basikamente ezin delako, no? Osea, ez du ematen. Baina bai, osea, dagoela oso garesti, adibidez, ni bizitzen naizen tokian ere bai, pues, arazo berdina daukagu. Osea, bai, igoten da lokairue, igoten da janari, igoten da la gasolina, bea soldata ez da igoten, orduen, a ber, kompensazion, mesedez. Eta, gero gu joatea kalera, eta esan, oie, bitu, dabil pasetan hau, gurugu ondo bizi, zuo be esari ondo bizi, orduen, zuo pasa, osea, por lo que habéis pasado, que no queráis que nosotros pasemos por lo mismo. Jende asko, holan, banketxera joan, kreditua eskatzen, zerako, metro karratuak, danak, piso patera batien barruan, bizitzen, eta bakoitzak, gela batean gatik, €3 eta piko, gela baten gatik, hilabetero, ene maitea. Zailagoa dela lanon bat lortzea, hau da, denok eskatzen dute esperientzia eta lako gauzak, eta azkenan gazteok ez dugu esperientzia eta lortu behar dugu. Eta ez badigute lana emoten, eta ez dugu esperientzia, eta horrezagatik ez digute lana emoten, zirkulo bat da. Orduan, nik uste dut dena dela. Ez dela justu da benetan. Bai, neurtuta. Peioz presoak, batez ere, ikasleentzat. Eskalukarioa izango da segun etxieselakoa dan bebai, porque dauz etxe batzuk ez dekina, eta beste batzuk ostera diez, bai metro asko, eta jente besartzen da gehitxua, eta hori bai, neurri bat epinu da hori bai, porque gora eta gero zein bida, kalera jomiko dabe, eske ezin dabenak, gitxira bazten dabenak. Bestaletik, zientzia arloan esan dugu lentsago ere, Olatz Perez de Binaspre Gasteiztarrak jaso du bigarren Gladys saria. Olatz Perez de Binaspre Garralda Gasteize jaio zen 1987an. Ibilbide akademikoari dagokionez sistemen informatikan ingeniari teknikoa eta informatikan ingeniaria da. Ondoren hizkuntzaren azterketa eta prozesamenduko masterra egin zuen, eta jarraian hizkuntzaren azterketa eta prozesamendu doktoretza programa bukatu zuen. Gaur egun irakaslea txikia da EHUko informatika fakultatean eta ikerketa munduan ere dihardu. Bada emakume teknologen ikusgarritasunaren eredu izateagatik, bigarren Gladys saria jaso berritan Hamaika telebista Olatz Perez de Binasprerekin izan da. Bai, jakinarazi zidatenean urduritasunez hartu nun, kriston postasuna, eta liberen arduratik, ez? Bilatzen dunako erreferente horiek sortzea, eta horriek suposatzen du kamera aurrean jarri behar izatea baita ere, ez? Arduratik, baina alda ere pozik. Ikusi delako, eukidu hori hartzuna, sari honek, eta hori da bilatzen zuena. Testu ingaratu behar da pixkat gehiago, gutxikiak ginean ez zegoen ordenagailu bat etxe guztietan, ez? Eta ugandakat amak ekarri zunean lehenengo ordenagailura etxera, goia pixkat koskortuta geundela, ez? Eta lehenengo bideojokok eta, zan, Microsoft 95, Windows 95 eta MS2 jolasak, arkaikoak. Eta nahi guztau, baina hola, erabiltzaile bezala guztau. Eta 14 urte ingurukin, nik informatik ikasne. Jakin gabe zertzan, programatza zertza, ezerrez. Eta nik uste burugo gorkeriagatik hasi nitula informatika ikasketak. Azken urten bai sartu zitzea dela paniko ez, batxillerre bin, eta ostras, ez bazait gustatzen, ez beti oso garbi eukidet informatika ikasen nahi nula, baino. Eta ez bazait gustatzen, damak zentzen, lasai, aldau. Eta lasaiago hasi eta gustau. Asko gustatu eta orain arte, oso gustora hartutako erabakiarekin. Berriz hasiko banintz berriro informatika ikasketak ingo nituzke bai. Egia da oso mundu maskulinizatua dela, ez? Klasean ere ikasten genunean,
Nerekin bateraziko ginen klasen 3 bat neska, bukatu gurekintakok 2. Ni eroso sentitu naiz, ez naiz inoiz jokos kanpo sentitu. Nik uste referenteak behar diela. Baina referente ez bakarrik emakumezkoak, pertsona normalenak. Estereotipoiek apurtu behar dira. Informatikarion lana ez da mundutik aislatuta egiten zuen lan bat. Taldean lan egiten da bereziki, eta beti aiza ez, zure realidadea ezagutu behar dezu, ingurua ezagutu behar dezu, eta hori oso importantea da. Orduan nik uste apurtu behar ditugula ditugun estereotipoiek erreferente berriak sortzen. Emakumeak bai noski beharrezko dira, porque gehienak gizonezko bezala erakusten dizkigute, baina hoxe, humanizatu behar dira gehiago informatikariak. Gaiz aldatuta berriz, Gasteizen LGTBI fobiaren aurkako behatokiaren egoitza inauguratu dute asteon Euskal Autonomia Erkidegoko lehenengo behatokia izanik. Egoitza hau aurrera pauso handia dela azpimarratzen du Amets Martinez de Heredita Lumagorri elkartearen kideak. Urriaren 8an inaugurazio festa egingo dute egoitzan eta hainbat sorpresa izango dira adi. Euskadiko lehenengo LGTBI fobiaren aurkako behatokia Gasteizen da, eta bere egoitza inauguratu dute. Ikusguneko egoitza irakurtzeko espazioa, topagunea, gertakariak salatzeko bulegoa eta hainbat ekitaldiren agertokia izango da. LGTBI mugimenduan sustraituta dagoen proiektua da Ikusgune, eta horren adierazle izan behar du ere. Ez da soilik behatoki bat, saretzeko gune bat da, biltzeko, irakurtzeko edota informazioa konsultatzeko izango dena. 3 urte pasatu dira Ikusgunek eta Gasteizko udaletzeak hitzarmena sinatu zutenetik. Harrezkero, hainbat ekimen martxan jarri dituzte. Hala nola, hauteskundetarako LGTBI gida, ligatzeko segurtasun gida, edota gertakizuna salatzeko telefonoaren edapena. Gertaerak salatzerako momentuan LGTBI kolektiboak ere bai, bakeroz eta barneratua dago salaketa horren beharra, eta herritar askok konpromiso zehatzak hartzen ari dituzte eta agerikoa da azkenengo hilabeteetan, batez ere hezkuntzaren munduan eman diren aurrera pausoak. Urriaren 8an larunbata egoitzaren kanpoaldean Pintorkalea 47an inaugurazio festa antolatuko dute. Kontzertuak, drag queen ikuskizunak eta hainbat sorpresa iragarri dituzte. Ordea, sexuaren arabera banatzen dituzten 3 ikastetxeen hitzarmen ekonomikoa bertan bera gera daitekela ohartarazi du Nafarroako Hezkuntza Kontseilariak. Bada gauzak honela, Iruñeko jendeak gaiaren inguruan duen iritzia ezagutzera atera da Iruñeko erredakzioko lantaldea Sandra Urra. Ni ustez ez lirateke existitu beharko eta batez ere diru publikoarekin, zeren, ez da onuragarria, ez aur guztientzat nik uste dut aniztasuna bai genero aldetik, zein beste gauzen aldetik oso onuragarria dela, beharrezkoa eta lege aldetik ez lirateke existitu beharko eta ez batez ere diru publikoarekin ez finantziatu. Un atraso. Me parece que los chicos, las chicas tienen que estar juntos, se tienen que relacionar, tienen que aprender a relacionarse. Después, sin embargo, si no se hace así, pues sigue habiendo una diferencia de sexo y parece que las chicas o los chicos no. Tienen que ser iguales y tienen que jugar a lo mismo y no sé, yo ahí creo que están equivocados. Nafarro gobernuaren aldetik uste dut ez zuela subentziorik eman behar. Eta iruditzen zait atzera pauso bat dela, elkar bizitzan, eta gizon, emakume eta beste genero batzuen inguruko harremanetan, uste dute atzera pauso bat dela eta Nafarro gobernua eskua sartu hartzuela hor. Yo pienso que no sería apropiado, tendrían que estar relacionados los ambos sexos. Pienso que no, porque estando ambos sexos juntos tienen la oportunidad de relacionarse, saber cómo es el chico, es mejor las relaciones. Yo pienso que eso es mejor.
Eta tabakoari lotuta, herritarren ekimen baten helburua da 2028tik aurrera Europar Batasunak tabakoa erosteko gutxieneko adina urtero igotzea. Horrela 2010ean jaiotakoek urte horretan 18 urte beteko dituztenek eta egungo arauekin tabakoa erosteko gaituta daudenek ezin izango dute inoiz legezko adinera iritsi. Zenbat erretzaile hiltzen dira munduan tabakoagatik? Herritarren ekimen batek abian jarri nahi du 2028tik aurrera Europar Batasunak tabakoa erosteko gutxieneko adina urtero igotzea. Horrela 2010ean jaiotakoek urte horretan 18 urte beteko dituztenek eta egungo arauekin tabakoa erosteko gaituta daudenek ezin izango dute inoiz legezko adinera iritsi. Ekimen honen helburua da tabakori gabeko Europarren lehen belaunaldia lortzea eta gero ondorengo belaunaldiak etorriko lirateke Espainiako no fumadores eta Europako beste elkarte batzuk bultzatutako proposamenaren arabera. Beraz, 2009ean jaiotakoak izango aldira tabakoa erosten azkenak. Proiektuaren oinarria zigarroak eta nikotina duten beste produktu batzuk gazteengana legez iristea eragoztea da. Testuinguru honetan kalera irten gara herritarren ahotsa jasotzera. Irutzait, galaztea oso ondo dabla, gazteek eta bestentzat galaztea denantzat hobea da. Netzat nik ez dut erretzen, leheno erretzen baina irutzait erretzea absurdoa da gauz bat. Ni irutzen, hori inbertzela bate bestei esan da tabakoa absurdoa dela. Eta nikotina eta bestea eta engantzatu itizu eskenen, baina galaztea oso ondo irutzea. Bueno, ni oso erretzailea izan naiz urte askotan eta oso dependentzia handia da eta orain kanpotik ikusten kontuatzen naiz menpekotasunarik ez dira ezertarako balio. Eta horren kontra gauzak egiten badira, primeran. Ekimenak aurrera egin dezan gutxienez 1 milioi sinadura bildu behar dira urtebeteko epean Europar Batasuneko 7 herrialdetan. Hori lortuz gero Europako batzordeak erabaki beharko du proposatutako ekimenari buruzko neurriak hartuko dituen ala ez. Ekimenak beste proposamen batzuk ere jasotzen ditu, hala nola ikusentzunezko produkzioetan eta sare sozialetan tabakoaren publizitatea ezabatzea. Beste asmoetako bat, tabakorik eta zigarrorik gabeko ibaien eta parke naturalen hondartzen eta ibai ertzen Europako sarea sortza eskatzen da. Eta eguneko berriekin bukatzeko musikarloan bada izpiderik, ertzainak taldeak, beken eta Gasteizen joko ditu azken bi kontzertuak abenduaren 16an bata eta urtarrilean bestea. Barakaldorako sarrerak urriaren 5ean jarriko dituzte salgai eta Arabako saioa bilduagoa izango dela iragarri dute. Aiera Durreta lankida izan da kontzertuen aurkezpenean. Ertzainak taldeak azkena gure alde izeneko bira aurkeztu du 2019an azketako kontzertuetan zein ondo pasatu zuten gogoratzeko. Kriston martza egon baitzen. Hainbeste urte ertzainak taldeak barik, taldearen 40. urteurrena aitzaki, garik, Josuk eta Tzampik momentuz ez dute pakean utziko. Festa polit bat antolatzeko, sortzeko eta guztion artean partekatzeko. Euskaldunaren harira, nik uste helburu nagusienetako bat badala, eta orain tokatzen zaiguna da guzti hori betetzea eta gauzatzea, ez? Abenduaren 16an Barakaldoko beken milaka lagun bilduko dituen kontzertua eskainiko dute, hainbat gonbidaturekin gainera. 574 taupada baino gehiago sentitzeko modukoa izango da. Urtarrilaren hasieran aldiz Gasteizen paratuko dira oraingoan lagunarteko kontzertua eskaintzeko. Hanea amaitzea izan zen aurreko Euskaldunako kontzertuaren zama bat geratu zitzaiguna. Oso ondo egon zen, gora Bilbo, baina zor bat geneukan Gasteizko hiriburuarekin. Eta iruditu zitzaidan niri behintzat izan zala amaiera faltsu bat. Amaiera ezin zala bera izan. Beraz, Gasteizen amaitzarena izan da, bultzatu gaituen ideia oso garrantzitsu bat. Sarrerak urriaren 4tik aurrera goizeko 11etan salgai egongo dira ertzainak.eus atarian.
ez dago ilusio faltzurik, oraingoan ertzainak taldeak azken 2 kontzertuak eskainiko ditu, bata Bilbon eta bestea Gasteizen. Euskal Herritarrek zuaren gainean dantza egiteko aukera izango dute berriro. Bada osteguneko kontuak horrela, iritsi gara albistegiaren bukaerara gaurkoan erroguretan azaldu legez, Goia Zurkijo Euskaraldiko koordinatzailea izan da gurean, eguerdiko magazinean gonbiatu nagusi gisa, eta haren elkarrezketarekin utziko zaituztegu jarraian horren besterik ez gure aldetik hauek izan dira, eguerdiak gurean gaur utzi dituenak guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro, 11.satarian ondo izan eta bihar arte. Egunero legez eguneko elkarrizketari atea irekiko diogu, horretarako gaurkoan gurekin dakagu Goia Zurkijo, Euskaraldiaren koordinatzailea, eguerdion. Eguerdion, bai. Badator hirugarren Euskaraldia eta gainera urtengoa, musugurik gabekoa. Gogotsu egongo zarete. Bai, poza daukagu horregatik ez. Azkenean aurreko edizioa, bigarrena, 2008ko udazkenean egin genuen, pandemia bete-betean, egoera oso zailean, baina, egitea bera positiboki baloratu genuen eta urtengoan nahiko genuke egoera hobeagoan egitea, hori noski, eta masiboa eta ikusgarria izatea. Kaleak hartuz gainera ez, hori bai urtengoan bai, non jarriko duzu fokoa? Horretan, adibidez, kaleak hartzearen ideia horretan, aurreko edizioa aipatu dutez, egoera oso zailan egin genuen, harreman sozialak oso mugatuta, entitate asko itxita, ezin elkartuak, kalean ere ezin ginen egon, eta hori berreskuratu nahi dugu ez. Kalean egon nahi dugu, Euskaraldia ikusgarria egin nahi dugu, eta uste dugu hori ere importantea dela ariketa egiterako orduan ez. Indartsu aldator, aurtengoa, uste duzue berraktibazio bat ematen ari dela? Bai, eta ikusi dugu udaberritik ez, korrika gogoangarria izan zen, udaberrian, eta uste dugu ilusio hori ez, azaroaren 18 ere helduko dela, eta ari dira ez, batzordeak ere herrietan, korrikak utzitako olatu hori hartuta martxan, entitateen lanketan, eta bai, uste dut jendartea ere gogotsu dagoela ariketa soziala egiteko. Itzez ekiteko garaia, hori da leloa, bera bakarrik azaltzen da ez, ezaldia bakarrik azaltzen da. Bai, hori da, uste dugu ekiteko ez, aditzorrek daukala indarra leloan, korrikaren leloa ere hitzekin zen, uste dugu hor sinergia bat sortu dugula, eta urte hasieratik ez, aipatu genuen bai korrika, bai Euskaraldiko antolatzaiek, aurtengoa nahiko genukela izatea hitza eta ekintzaren urtea ez, eta hortara goaz. Dagoeneko izen emateko epea zabalik, bai erakundetarako eta bai norbanakoentzat, hori da zuzen ere gakoetako bat, ez, elkarlana? Hori da, bai, entitateen izen ematea maiatza erdialdean zabaldu genuen, ari dira entitateak apurka-apurka arigunak sortu, Euskaraldian izena ematen, urriaren 31 arte izango dute horretarako aukera, eta atzo zabaldu genuen norbanakon, hau bizita belarri preston izen ematea, Bilboko kafe antzokian, ekitaldi batean, apur bat ospakizun gisa ere hartu genuen atzokoa, eta oso pozgarria izan zen, bertan elkartu ginen, erakunde publikoetako ordezkariak, entitateetako ordezkariak, euskalgintzako ordezkariak, eta noski euskaltzaleak ere. Eta konpromiso hori ez, betetzeko, bai hau bizi zein belarri prest izan, konpromisoak betetzeko? Hori da, eta horretan ere jarri nahi dugu fokoa ez, pedagogia sozial horretan jarraitu nahi dugu, jendeak ulertu dezala, zer den hau bizi jokaera, zer den belarri prest jokaera, askotan gaitasunarekin lotzen ditugulako rolak eta portaerekin, lotu beharko genituzke. Azken finean, hau biziek une oro euskaraz egingo dute, beti ere solaskiak euskara ulertzen duenean, eta aurrekoa ezagutzen ez badute, edo dena delakoa, lehen hitza ere euskaraz egingo dute, eta ulertzen badu, euskarari utziko diote, baita ere elkarrizketa elebidunetan. Eta belarri prestek ordea, aldiro erabakiko dute noiz eta norekin egin euskaraz, baina badira ere belarri prestak euskaraz asko egiten dutenak, eta hori ere azpimarratu nahiko genuke. Zenbaterainoko garrantzia dauka horrek ez, ohituretan aldaketak egitearena? Izugarria, nik esango nuke ez,
azkenean badakigu eta behin eta berriro errepikatu dugu ez dela erraza hizkuntza ohiturak aldatzea eta Euskaraldia babesgune moduan ikusten dugu guk, ez? Txapekin ikusi dugu, ikerketek ere erakutsi digute, parte hartzaileek adierazi dute, ez? Txapek babes hori eskaintzen dutela, ez? Askotan esaten dugu txapek superpotereak dituztela, ez? Babesgune hori sortzen dutelako, aurrekoa ikusten duzulako txaparekin eta badakizu berarekin euskaraz lasai aritu zaitezkeela, berdina arigunen identifikagarriekin, ez? Arigunen identifikagarria ikusten dugunean, badakigu bertan euskaraz lasai aritu gaitezkela, bertan hau bizita belarri prestak egongo direlako. Baina, badakigu ez dela erraza, hizkuntza ohiturak aldatza, eta horretarako bai entitatei eta baita norbanakoi prestakuntza, aholkuak, bideoak, eskainiko dizkiegu, hizkuntza ohitura horiek apurka-apurka aldatzen joateko. Ikusi da, aipatu dituzu ikerketak, eta ikusi da Euskaraldia ospatzen den bitartean, horrek bultzada ematen diola Euskararen erabilerari, erabilerak goraka egiten duela, eta aipatzen duzuena, bultzada hori egin nahi duzuela, eta hain zuzen ere estres linguistikoa, urtean zehar pairatzen dugun estres linguistiko horren guztiz kontrakoa. Hori da, estres linguistiko hori alde batera utzi nahi dugu gutxienez 15 egun horietan, ez? Lehen aipatu dan txapekin, arigunen identifikagarriekin, identifikagarri horiek ikusten ditugunean, estres linguistiko hori alde batera utzi, eta badakigu bertan euskaraz lasai asko aritu gaitezkela, eta hori, lasaitua da. 15 egun horietan gutxienez, eta gero aurrera begira ere, nahiko genuke, arigune erraldoi bat izatea, ez? Arigunen garrantzi hori azpimarratze aldera, ez da. Aipatu dugu baita ere, hitzez ekiteko ekitaldiak ere izango direla, ez bakarrik euskaraldia, herriz-herriko ekitaldiak ere izango direla, zertan datza? Hori da, gure aurtengo helburuetako bat ere bada, Euskaraldiaren aurreko edizioetan lortu ditugun lorpen horiek, ez? Ikusaraztea jendarteak, Euskaraldia tresna eraginkorra dela, ez? Eta hizkuntza ohituretan lagungarria. Eta baita ere jarriko dugu fokoa aurtengo erronketan. Zer lortu nahi dugun, ez? 3. edizio honetan, eta eskatuko diegu bai hau bizita belarri prestei eta baita entitatei ere, erronka horiek identifikatzea eta ikusaraztea, ez? Jarri dezagun erronka bat, aurtengo Euskaraldirako, izan txikia, izan handiagoa, eta lortu dezagun 15 egun horietan. Eta hori da hitzez ekiteko ekitaldi horiekin lortu nahi duguna, edo islatu nahi dugula herriz-herri, ez? Bai entitaten eta baita norbanakoen lorpen horiek ikusaraztea, aurreko ediziotakoak, eta aurtengo edizioko erronka horiek ere ikusarazi eta lortu. Zenolako erronkak izan daitezke horiek, esaterako Euskaraldia behin gaindituta, behin ospatuta, handik aurrera ere, Euskaraz hitz egiten jarraitzea izan daiteke horietako bat? Hori da, zaila da, baina egingarria da, eta uste dugu hori izan daitekeela erronka bat, handia, hori ere horrela da, baina, atzo ekitalian ez aipatzen ziren hainbat erronka urtengorako, askok aipatzen dute lehenitzaren garrantzia, ez? Zenbat kostatzen zaigun lehenitz hori euskaraz egitea eta zenbat bide, polit eta eder, zabaltzen dizkigun, ez? Lehenitz horrek, orduan, hori izan daiteke adibide bat. Aipatu dugu, azaroaren 18tik abenduaren 2, 3. Euskaraldia, dagoeneko atzera kontaketa, dagoeneko beroketa lanak ere egiten hasiko zinateke, ez? Bai, gu koordinaziotik buru belarri lanean, baina baita ere herrietako batzordeak, ez? Ezin ditugu ahaztu eta behin eta berriro errepikatzen dugu, beraiek direla Euskaraldiaren motorra, beraiek ari direla herriz-herri, 100 batzorde sortu dituzte, milaka bolondrez ari dira Euskaraldia herrietan aurrera eramaten, eta lehen aipatu dut, ez? Asko korrikak utzitako ilusio olatu hori hartuta, jarraitu dute Euskaraldiaren lanketarekin, beste asko orain hasi dira aktibatzen, entitateen lanketarekin dabiltza buru belarri, urrian amaituko delako haien izen ematea, eta tokiko entitateekin ari dira prestakuntza lan hori egiten, Euskaraldira erakartzen, eta orain ere hasiko dira norbanakoekin, ez, gurekin, hau bizita belarri prestekin, prestakuntza eskaintzen, izen ematean laguntzen, eta baina lanean daude eta ilusioz. Denbora tarte honetan, zein eratara jaso daiteke Euskaraldiari buruzko informazioa? Bide ezberdin askotatik, ez? Lehenik eta behin, Euskaraldiko webgunea hor dago, informazio askorekin, bertan ere egin daiteke aurtengo izen ematea, bai norbanakoena eta bai entitatena ere, sare sozialetan, noski ere, hor dago Euskaraldiko
hor daude Euskaraldiko sare sozialak, eta herrietako batzordei esker ere, herritar hoiengana ere heltzeko aukera daukagu. Hirugarrena, aipatu dugu ez, hirugarren edizioa, pandemia tarteko gainera, zenolako lorpenak nabarmenduko zenituzke hiru edizio hauetan zehar ez, lehenengoa gogoan izan da ez, dena berria zela, eta orain dagoeneko hirugarrena ia ez dela saldu beharrik ere ez, zer dena bizi eta belarri prest. Nik uste dut lorpen handien Euskaraldiarena dala antolatzeko modua. Antolatzeko modu berritzaile badala, elkarlanean oinarrituta, erakunde sozialak, erakunde publikoak, norbanako bolondresak, eta nik uste dut benetan hor dagoela gakoa, ez? Elkarrekin sortutako ariketa sozial erraldoia dala, eta elkarrekin egindakoa, eta horixe izango nuke dela lorpenik handiena. Beraz, aurtengorako ez, lehen aipatutako erronka txiki edo handiak ere, berdin balio dutela. Hori da, guk sinisten dugu ez, erronka lorpen txiki askoren gehiketak aldaketa izugarria ekar dezakela ez, baina horretarako prestatu beharko gara, izena eman beharko dugu, daukagu oraindik denbora, baina garrantzia jarriko nuke edo azpimarra jarriko nuke prestakuntza horretan ez. Guk tresnak eskainiko dizkiegu, bai entitatei, bai norbanakoi ere, esaterako Euskaldunon Alduntze Eskola ere berrikuntza moduan aurten pilotajea edo orain urria hasieran martxan jarriko dugu Tolosaldean, Donostian, Getxon eta Errenterian, eta, prestakuntza hori da hurrengo hilabeteetan daukagun erronka, benetan ariketa eroso egin alizateko horrek bide asko zabaltzen dituelako. Eta izen emata dagoeneko zabalik, berri goraraziko dugu, norbaitek zalantzak baldin baditu zer esango zenioke? Babitu hor ere berrikuntza dago, gure helburuetako bat izan da aurten, aurreko ediziotan parte hartu genuen Ahobiz eta Belarri Prestei, izen emate hori erraztea, ez? Eta horretarako gure parte hartzea berretsi besterik ez dugu egin behar aurten, aurreko edizioan parte hartu genuenok, Euskaraldiko webgunean izango dugu horretarako aukera, pare bat klikekin gure parte hartzea berretxita egongo litzateke, mezuak ere bidaliko dizkiegu aurreko Ahobiz eta Belarri Prestei, beraz, telefonotik, erraz, berretxi halko dugu gure izen ematea, eta horrez gain, lehen aipatu dut, hasieran ariketa edatu nahi dugula, Ahobiz eta Belarri Prest berrien gana ere heldu nahi dugula, eta lehenengo aldiz Euskaraldian izena emango dutenek, Euskaraldiko webunan ere sartzeko aukera izango dute, eta bertan izen emate formularioa beteta, beraien izen ematea ingo dute aurten Euskaraldirako lehenengoz. Hortxe, gonbidapena ere jasota Goia Txorkijoko Euskaraldiaren koordinatzailea. Mila esker Hamaika Telebistara gerturatzagatik. Zuei, mila esker.